Iragan igandean abendualdiko erretiroa ospatu zen. Topaketa honek migratzaileak eta eurekin batera aritzen direnak bildu zituen. Fernando Redondok zuzendutako jardunaldian pertsona migratu askoren errealitatea entzun zen. Bizitza duin, harrera eta jainkoarekin elkartzeko nahian oinarrituta. Erretiroak partaidetza zabala izan zuen. Fernando Prado Ayuso Monsignoreak abenduaren 17an 3 urte bete zituen Elizbarrutiko gotzen gisa. Tinbura horretan Gipuzkoako Elizak sinodalitatearen, kristau elkartea berritzearen eta evangelizazioaren alde egin du lan. Ereiteko, entzuteko eta gure kristau elkartea berritzeko prozesua hitz egiteko urteak izan dira. Elizbarrutiak sufritzen duenari aurrez aurre begiratzen dio. Gizarte ekintzan ezina izan ere, karitaterik gabeko fedea ez baita bidea. Eguberrien atarian eta hor misiolarien egunari begira, urtarrilak 18, besteak beste abendualdiko egutegia eta kanpainako bideoa aurkeztu dira, parroki, ikastetxe eta sendian lantzeko. Egutegiak erronka txikiak proposatzen dizkigu. Kanpainako bideo berriz, misio ez dela soilik urrutira joatea gogorazten digu, gure izaeran dagoela baizik.